Ni Malen Ilarramendi naiz, ikus-entzunezko komunikatzailea eta AZK Komunikazio Agentziako kide berria naiz. Gogo eta ilusio handiz ekin diot ibilbide profesional honi eta komunikazio estrategikoa oinarri eta ardatz hartuta erronka berriei aurre egiteko prest nago. Komunikazioa bere osotasunean esparru zabala den arren, nire helburua, nire egitekoa markagintza, edukien sorkuntza eta estrategia eta komunikazio digitala lantzea izango da. Bi indargune nabarmenuko dituzke AZK Komunikazio Agentziatik. Batetik, langileen artean dagoen giro atsegina, egunerokotasunean eraginkor eta egoki lan egiteko funtsezkoa ikusten dudana. Eta beste batetik, bezeroekin daukagun hartu eman aktiboa. AZK taldea martxan da berriro ere, beraz izango dugu elkarren berri.